bale bat, alkartasuna tabernan erabiltzeko, bai? Josebak emongo deu sarize, eta hirugarren postue Javi Zupide. Txalo bero bat. Bigarren sarize, 40 euroko balie, zorionei apaindegiak emonda, bai? Eta patzik emongo deu sarize. Bigarren postuen Marcela eta Antxon. Lehenengo postuen sarize izango da bi pertsonentzat asteburuko menua Madaizaganen, Madariaga dorretzien, bai? 14 zenbakize Maite.